Eguerdion, Joseba eta Sukalde zaleok, Gaur etorri gara Orozkoraino, Bizkaian. Eta atzean dudana bada Presatzu baserria, eta horren barruan dago Azkoaga familiaren okindegi oso ezaguna, gaina tradizionala, Zergatik etorri gara onaino? Gaur ogia zitzegingo dugulako. Ogia oso esanguratxo esan da gure kulturan, oso simbolikoa eta oso barneratua dugu. Beraz, gaurko izpidea izango da gure ogia. Aurrera! Gu gizakiok superbibentzerako oso gauza gutxi behar ditugu, baina hiru zutabetan oinarritzen da. Babesa, telatu bat, jantziak, hotzetik babesteko, eta batez ere janaria, egunero jan behar dugulako. Eta janari guztiaren barruan, badago jaki berezi bat guztien gainetik aurretik doana, Eta ogia da. Ahaztu egin zaigu ogiaren garrantzia. Baina buru bat atzera begiratu ezkero, gure arbasoek oso ondo zekiten zen garrantzi zuen. Azteko, jatordu guztietan jana horretik beti hitz batzu botatzen ziren eskerrak emateko, Egunero etzegolako ogiri jateko. Eta hori ere galdu egin dugu eta hori berreskuratzeko moduan gaude. Ogia janariaren zentroa zen, eta beste jaki guztiak ziren ogiaren laguntzaileak. Eta hori erromatarren garaiti datorkigu gainera, kontu zarra da. Eta adibidez, gu esateko konpainia honean gaudela, adibidez oso ondo lagunduta gaudela, konpainia da ogia partekatzen ari zarelako, konpan. Oso bitxia da, adibidez, edo armadetan ere konpainia ogi banaketetan horretan oinarritzen zen. Asturiasko fabadan eta horrela sakramentoi esaten zaie konpango, Hori da, ogiarekin ere jaten zirelako. Eta ogia da, gero kristautasunak erlijioak aukeratu zuen jakia jaungoiko bera irlatzeko, bere ikurra izateko. Imaginatu zen nolako garrantzia duen. Horregatik, ogia badu aparteko tratu bat. Esate baterako, jaten hasi aurretik, ogi bat hartzen zela, etxeko nagusiak hartzen zuen normalean, ogia, eta esto batekin gurutzea egite zitzaion, Nolabait ere bedenkatzeko, ez izitekeen besterik gabeian. Eta lehenengo zatia moztu egiten zuen, etxeko nagusiak eta adinaren arabera baratu egiten zuen jerarkia bat ere bazegoen, Bestalde badakigu jaki sakratu moduko badela, esate baterako, zati bat erortzen bazitzaigun, ezin genuen zuzenkian, Normalean garbitu egiten genuen eta musu bat eman. Eta musu horrekin nolabait ere bedenkatzen edo garbitzen genuen. Edo animaliei emate zitzaien, barruan geratzeko zera ondasun guzti hori, edo bestela zutara botatzen zen. Zuak ere beti purifikazio zera badelako, Gero, ogi hori adibidez, gabonetan hori oso egun berezia dela, solstizioa dela eta badakizu horre indar guztia batzen direla, lehenengo zatia moztu egiten zen gaboen, eta mantalaren azpian ipintzen zen, hor gordetzen zen. Eta ogi hori, hor, esaten dute, hor mantendu egiten zela. Nik oraindik ere egiten dute urtero, Etzela galtzen, etzela urdintzen. Baina gero hori erabiltzen zen, desesperazio uneetan adibidez, eta urak oso handituta zijoazenean errekan adibidez, ogi hori botatzen zen, baretzeko ibaiak. Edo kostaldean adibidez, denboralea zeudenean eta arriskoa zeudenean arrantzaleak eta horrela, ogi hori botatzen zen. Beraz, ikusten duzuenez, ez dago hori bezalako jakirik. Horregatik ere, nire etxean, nire gurasoen etxean, uste baldin badut ogia horrela gorantza, bada bekatu mortala. Beti bere jarreran ipini behar da, Nolabait ere, solemnitate apur bat behar du. Hau izan da, mendeetan Euskaldunon artean, Amaiaren erdian egon dena eta maiburu izan dena. Gure lehendakaria, etxeetako lehendakaria, izan da gure ogia. Horregatik da hain sakratua, hain maitatua eta hain zera. Bueno, eta amaitzeko beste erabilera miresgarri bat, ogiarena. Hori nire etxean erabili izan da, nire osaba bati egin zioten horregatik dakit, eta hil bitartean ezin izan dugu kontatu bera ere lotxadak horritzen zelako horrekin, Ume batek etxekienean ondo hitz egiten edo apur bat atzeratuta zijoanean, hori interpretatzen zen gabezia bat zuela ume horrek, Orduan horretarako erabiltzen zen, pobre batek eman bar zizun ogi zati bat berea, eta orduan ume horri eman bar zenion. Eta horrekin hitz egiteko ahalmena berreskuratzen zuen. Bueno, Amaiaren gainean edo eskuartean ogi bat duzuenean, jakin ezazue zer dugun eta zer den hau gure kulturan, Miresmenez tratatu, errespetuz eta maitasunez. Hori gure kulturaren arima delako, gure ogia. Beraz, gora gure ogia eta gora Euskal Herria.